Dachau edo Mauthausen, ezagunak bezain beldurgarriak zaizkigun leku izenak dira. Alemania nazian kontzentrazio esparruak izateagatik, gure kontzientzian betiko hiltzatutak geratu direnak. Ankerkeria latzen eszenatoki, juduen aurka batez ere. Bigarren Mundu Gerran, ehunka euskaldun ere deportatu zituzten nazismoaren kontzentrazio eremuetara. Hala ere, beraien bizipenak ez dira gure memoria kolektiboan gorde. Isildutako historia, ez ezaguna euskal gizartearentzat, 80 urte geroago, gogoratu, aitortu eta erreparatzea merezi duena. Euskaldunen deportazioaren jatorria ulertzeko, gerra zibileraino egin behar da atzera. 36ko altxamenduarekin batera, errefuxiatu asko iesari ekingo diote. Gizon, emakume, zein haur, matxinatuen etorreraren beldur etxeak atzean utzi, eta ondasun apurrak soinean mugaz bestalde babesa aurkitu nahian. Milaka gudarik eta milizianok Katalunian segiko dute borrokan. Han ere, matxinatuen ejertzitua nagusitu ostean ordea, iesariekin beharko diote. Inguruotan sekula ezagutu den exodorik handienari, la retirada bezala ezagutzen dugunari. Ies kaotikoa eta iluna izan zen. Eta gero erbesteratuek pentsatzen zuten Frantzian ongi etorria egingo zitzaiela, beraiek demokraziaren defentsan borroka egin zutelako, baina etzen hala izan. Ia etxaitzat edo hartu zituzten eta oso harrera hotza eta iluna izan zuten. Errefuxiatu guzti hauek Mediterranear kostaldeko hondartzetan zabaldu ziren zelai batzutan pilatu zituzten, Argelesen adibidez 80.000 pilatu zituzten, eta oso muturreko baldintzetan. Kontutan izan behar dugu otsaila zela, 1999ko otsaila, hotza handia egiten zuela, eta zelai hauetan ez zutela aterperik, babeslekurik, eta kirats nabarmena zegoen, gozea, eta adibidez Bilboko neska batek haurtxo bat erditu zuen, eta bertan hiltzen asistentzia faltagatik. 1939ko irailean, egoera erabat aldatuko da Alemaniak Polonia inbaditu eta Bigarren Mundu Gerra lehertzean. Frantziak defentsalerroak indartzera behartuko ditu gizon euskaldun asko nazismoaren aurkako borrokan. 1940ko maiatzean, Hitlerrek Frantzia konkistatu, 3 milioi preso hartu, tartean 900 euskaldun, eta Alemaniara eramango dituzte atxilo. 1940ko abuztuaren 6an iritsi ziren lehenengo euskaldun deportatuak Alemaniako kontzentrazio esparruetara. Momentu horretan, denak Mauthausenera. Euskaldunentzako esanai berezi eta ilunena duen lekura. Mauthausen, digamos que es un campo de categoría 3. Existen como 3 categorías y Mauthausen era categoría de la peor categoría. En este campo la gente que entraba no podía salir más que por la chimenea. Entonces no había posibilidades de reeducación, no había posibilidades de reconvertirlos en el sistema concentracionario nazi, sino que su muerte era una muerte con sufrimiento, digamos. Y el trabajo que realizaban básicamente era la cantera que tenían muy cerca. A unos 200 metros tenían la cantera y ahí tenían 286 escalones que subían con piedras de 40 y 50 kilos entre 12 y 15 veces al día. Entonces ese esfuerzo físico sumado a la falta de alimentos y de medicinas pues provocaba que los deportados en general fueran muriendo con mucha rapidez. El caso de Mauthausen podríamos decir que la media de vida podría andar entre los 4 o 5 meses. Gure familian Marcelino Bilbao, Jose Maria Agirre eta Jan Rocher deportatu zituzten.
Nik batez ere Marcelinorekin eduki nuen hartu eman berezia. Bera, gerra hasi aurretik Alonsotegiko mutil arrunt bat zen, eta gerrak eta halabeharrak Frantziara eraman zuten lehenengo, eta ondoren Matausena, behin baino gehiagotan hiltzeko zorian egon zen. Adibidez, Harrobira jaitsi zuten lehenengo egunean pikatxoiarekin buruan kolpea eman eta bertan seko geratzeko arriskuan egon zen, baina bizirik ateratzea lortu zuen. Todos los días, de la mañana a noche, Hispanis, alles caput, españoles todos muertos, españoles crematorio, español. Y los alemanes se ponían de rabia, porque nosotros, como sabíamos que íbamos a morir ya casi seguro, los primeros meses, el primer año y segundo, era seguro, allí no se podía salir nadie. Pues decíamos, ya, gut. Y como hacía mucho frío, me decía, crematorio. Y hacíamos así, caliente. Y los alemanes, están locos, están locos. Alemaniak Frantzia okupatu ostean, naziek ehunka euskaldun hartu zituzten atxilo, nazismoaren aurkako erresistentziaren kideak. Etsai politikoak izatea leporatuta, hainbat kontzentrazio esparrutan sartzera behartuak izan ziren. Gehienak Mauthausenera eraman zituzten, toki gogorrenera. Gainontzekoak, Europako beste 14 kontzentrazio esparruetara. Guztira, 253 izan ziren deportatutako euskaldunak, hoietako batzuk emakumeak. 10 euskal emakume deportatu zituzten, gehienak Ravensbrückera gizonen baldintza berdinak pairatu zituzten, eta, salbuespenen bat badago, adibidez, Higinia Luz Martos Auschwitza eraman zuten eta bertan hil zuten. Dakeu emakume bat Oiartzunen kaioa, Maria Josefa Salberro, gaztetxo Frantzire pasazien, da hor resistentzien sartuta egon zen, lan izugarria egin zuen, baina, atxilotuta izan ziren, beha eta bere hiloa, eta tren Fanton famosoan eman zituen, Datxaura ailegazien, eta Datxaun ontzien antzelezilu etezeben, laneako o kamara de gaza. Kamara gazea sartu zituen bilek, eta han eontzien bi egunetan kamara de gaz hori izurrauta zagon, kamara de gaz hori, eta orduan libra entzien eta handeken ja Ravensbrückea. Salvarte o morir era una línea muy fina. El otro día me comentaba un amigo exiliado de la Argentina que su padre estaba muy mal y llegó Bad Mayer, que era el comandante del campo, y dijo que su hijo iba a cumplir años y que iba a matar a 40 presos. Seleccionó más de 40 y un nazi le dijo, un SS le dijo, oye, que me parece que has seleccionado a casi 50 y tantos. Se agarró una casqueta terrible y sacó a 15 de la fila. Pues esos 15 fue el padre de este. Fue el primero en ser elegido y fue el primero en ser sacado de la fila. Eso le salvó. Bizitza eta heriotza banatzen dituen ari mehearen gainean, euskal deportatuentzat eremuetako infernuak 1945ko maiatzaren hasierara arte iraun zuen. Soldadu aliatuak sartu zirenean, nazien deportazioari amaiera eman zitzaion. Euskal deportatuak askatu zituzten azkenengo zelaia Matausen izan zen, maiatzaren 5ean, eta azpi zelai bat ebentzi maiatzaren 6ean antxe askatu zituzten azkenengo euskal deportatuak. Oso momentu kaotikoa izan zen, hilketa asko egon ziren. El día de la liberación tuvieron la capacidad de armarse y salir a la caza de diferentes oficiales y de hecho al comandante Thieris del campo lo capturan y hay unas fotos en que se ve cómo está malherido. Askatu zituztenean, etzekiten nora jo, etxera ezin ziren itzuli, hemen Franco zegoen, eta, inork ez zuen beraien kargu egin nahi,
eta azkenean Frantzia hartu zuen ardura hori, beraien alde borrokan eginda, preso hartu zituztelako. Handiken gehienak gero Parisea jontzien trenez, oztak nola jontzien, eta egontzien hotel dutetien. Oine gehi da, gu egon gehan deportatuko askorekin, eta hasi ziela kontatzen han gertatako gauzek, eta inorrek etxe bala sinisten. Ez eben sinisten, orduan, behien aukera izan zen isiltzie, ez kontatzie, porque bestela zorotzat hartu zituen. Ez zuten guztiek bizirik ateratzeko zortea izan. Deportatu zituzten 253 euskaldunetatik, ia erdiak, 113 lagun, kontzentrazio eremuetan hil baitziren. Baina kontutan izan behar dugu, askatu eta ondorengo aste, hilabete eta urteetan asko eta asko hil zirela. Adibidez, Jose Alzuri, Demetrio Alonso edo Alejandro Elizalde. Eta horretaz gain, gaixotasun kronikoak pairatu zituzten bizitza osoan zehar. 80 urte igaro dira azken euskaldunak nazien kontzentrazio esparruetatik askatu zituztenetik. Orduz geroztik, ahanzturan erori da deportatuen oroimena, euskal memoria kolektibotik kanpo. Arrazoiak ugariak dira, batetik Francoren diktadurak, ezin zelako gaiaz hitz egin, bestalde batetik zera bizirik ateratzea lortu zutenek normalean Frantzian berregin zuten bizitza, eta gero hemen transizioan ere ahanzturarako joera nagusitu zen, eta azkenean arrazoi askoren ondorioz ahaztuta geratu den gai bat izan da. Zorionez, azken urteotan elkarte askok jardun du euskal deportatuen memoria berreskuratzen eta ikertzen, inorri lan isilean. Horren fruitu da sortu berri den deportazioaren memoriarako euskal koordinakundea. Euskal erakundeekin batera, Bigarren Mundu Gerran deportatutako euskal herritarrak oroitarazteko. Yo creo que surgió a raíz de una necesidad. Cada asociación andaba por su lado, consiguiendo información por su lado. Y bueno, había mucha información que se podía haber compartido entre nosotros también. Llevábamos muchos años trabajando independientemente. Algunas veces hacíamos colaboraciones, pero sí que se notaba un vacío de colaboración entre las asociaciones, compartir información. 200 euskal herritarrek baino gehiagok jasan zuten deportazioaren izugarrikeria. 80 urte geroago, gugan dirau, beraien egiak eta demokraziaren defentsan egin zuten lanak. Euskal deportatu gehienak Matausenen egon ziren. Matausen maiatzaren 5 askatu zuten, eta beraz Matausen erreferentzia izanik euskal deportazioan, maiatzaren 5 askapenaren urteurrena da euskal deportatuak omentzeko egunik aproposena. El acto del 3 de mayo es un acto de homenaje a los deportados y deportadas, o a los familiares de los deportados y deportadas, que es más que necesario, porque nunca se ha hecho nada a nivel del País Vasco. Entonces este año yo creo que al final es un año importante que nos dará, nos permitirá homenajear a los deportados, ¿no? y chillar bien alto la frase que dijeron nada más acabar la guerra, que nunca se repita esto que ha sucedido. Nunca más. Askotan pentsatzen dugu deportazioaren historia Europako historia dela, edo Alemaniakoa, baina gurekin zerikusirik ez daukana. Eta hori ez da horrela, eta gure historia Europaren historian txertatzen da bete-betean. Datozen urtera begira badet esperantza gai hau gure memoria kolektiboan txertatuko dela. Yo creo que hay que recordar lo que han hecho, en lo que ha costado lo que han hecho y pensar por dónde vamos. Yo la única reflexión que puedo hacer es
no banalizar el nazismo, divulgación y trabajo con la gente joven para poder avanzar en esta sociedad justa, demócrata y libre, sin discursos totalitarios, sin xenofobia y sin racismo. Nazismoaren esparruetako ehunka euskal deportatuen historia, isildutako historia da. Etxetik urrun, infernua ezagutu zuten euskal gizon emakumeena. 80 urte geroago, egia, justizia eta aitortza zor diegu. Beraien historia, ez dadin gehiago ahazturan erori.